Ondolenik eta behin, hauteskunde kanpaineko giroaz galdetu nahi nizun, aurtengoan aipatu dugulako behin baino gehiagotan, oso bitxia izan dela San Ferminak hasi eta berehala hasi zirelako hauteskunde kanpainan, sartu zinetelako, nola doa? Bai, esateko aste bat oso ona izan dugu, leku desberdinetatik mugitu gara eta somatzen dugun ilusioa eta jendearen baikortasuna horrek ematen digu guri ere edo neri behintzat indarra, bai. Bueno, esan dugu hasi zela San Ferminetan eta hasi zen beto batekin Iruñean, ezta? Nola bizitu zenuten hori? Ba, lehenengo momentuan harrituta, benetan ez genuela sinesten ja horrela astea, eta konfirmatzen du ba eskuinak ez duela gure ahotsa entzun nahi eta ez duela guk hori ba jendartearekin gure ahotsa gure proiektua partekatzea nahi horregatik bueno pues harritutak baina horri ere buelta eman diogu. Bueno, segidan galdetuko dizut batez ere zertarako nahi duzun Madrilera joan, zertarako aurkezten zaren, baina egin dezagun atzera begira da azken legealdi honetan Euskal Herria Bilduk lortutakoetatik zer nabarmenduko zenuke, zer azpimarratuko zenuke? Ba, Nafarroari begira, nik esango nuke ba trafiko eskuduntza ja 40 urte ondoren hemen dugula eta San Cristobaleko egotorlekoa memoriaren lekua izendatzea, ze horrei ere ba, bueno, urtetan eta urtetan memoria, talde memorialistak eta jende aske horren inguruan edo horren eskaera ere enbuelta egonda eta lortu dugu. Eta gero estatuari begira, bueno, ba, izan ditugu gauza asko benetan ba, zerrendatzeko ere zailak direnak. Baina nik esango nuke, ba, adibidez, etxe bizitzaren legean ikusita, ba, privilegio bat zena orain kontutan hartzea eskubide badela. Edo adibidez baita ere pentsioen kontributibak eta ez kontributibak eta largunen pentsioak baita ere igoera. Nik uste dut jende askok ikusi duela Euskal Herria Bildun dagoenean eta indartsuak baldin bagara jendeak eskubidetan eta askatasunetan irabazten duela. Zenbateraino dago arriskuan eskubide eta askatasunen galera hori? Azken ekitaldietan edo azken jendaurreko mitin horietan entzun dizugulako nolabait aurrera egiteko eskubide sozialetan eta askatasunean Euskal Herria Bildu indartsu bat beharrezkoa dela. Ze puntutaraino dago hori arriskuan? Ba, arriskuan dago eskubiak edo eskuindarrak gobernuan sartzen badira badakigu beraiek esaten dutelako gainera lotzari gabe ba, atzera egingo dugula 50 urte edo ze ikusten dugu legealdi honetan onartu diren Euskal Herriaren Bilduren esker ere onartu diren lege aurrerakoiak nun jendeak irabazi duen eskubidetan eta esaten digu eskuinak esaten digu ba, bertan bera geratuko direla lege horiek orduan argi eta garbi ikusi behar dugu, ez da esaten, ezin da esan otsoa datorrela, ez otsoa bertan daukagu, hurbil dugu, eta gauzatzen bada beraiek esaten dutenan, benetan oso kezkagarria izango da. Horren bai, zertarako aurkezten zara Madrila, gian askok galdetuko dute, Euskal Herriari begira dagoen alderdi bat izanik, Madrilera zertara aurkeztu behar den Euskal Herria Bildu? Bueno, guk erakutsi dugu lau urte hauetan ba, eskuinari ba, aurre egiteko eta erabakitzeko gunetatik kentzeko guk izan garela bazkerreko subiranisten papera benetan garrantzitsu izan dela, bai gurea eta bai Kataluniakoak. Orduan berriz ere guk determinanteak izan behar gara eskuina indarrari ba, aurre egiteko eta ez usteko gobernuan egoten. Eta bestaldetik jarraitu behar dugu zabaltzen eta sakontzen orain arten egin ditugun lege publiko aurrerakoiak eta eskerreko ba, planteamentuetatik ba, hori lehen esan dudana, bai askatasunetan eta bai eskubidetan ba, joateko zabaltzen. Orduan oso garrantzitsuak izango da
Azken finean, ikusi dugu PSOEk bere politikak edo gobernuak aurrera eramateko behar duela esker subiranistak ondoan. Gu behartzeko esker aldera jotzeko. Bidean geratu diren, legerik geratu da Euskal Herria Bilduk bultzatu nahi zuena eta legealdi honetan onartzea nahiko luken legerik? Bai, nik argi esango nuke adibidez mozal legea hor geratu da. Eta gainera badaude baita ere ardura dauzkatenak hori aurrera segiteko, ze berez haien gobernuan edo adostuta zegoen bertan bera ustea. Eta, bueno, saiatu ziren makillatzen, saiatu ziren legeak ia dagoen modun mantentzen, eta guk hori ezin genuen onartu. Guk ikusten genuen gomazko piloten erabilera bertan bera utzi behar zela, autoritate kontrako delituak hori ere bertan bera utzi behar duela zena ikusi dugu hemen Euskal Herrian eta bereziki hemen Nafarroan asko aplikatu dela hori eta jende asko bai isunak eta bai ondorio balatzak jasan izan ditulak eta gero migranteen aldetik ere ikusi dugu esaten dena las entregasen caliente hori aplikatu dela egun bat bai eta urrengoan baita eta hori giza eskubidearen kontrako aplikazio latza da. Orduan hori mozalegeak benetan ez makillatu baizik eta bertan bera utzi behar dugu. Eta duela gutxi entzun dizuet ari zinietela eguneko berriak komentatzen eta aipatzen zenuten sekretu ofizialaren legea. Hori ere lege horrekin saiatu ginen memoriaren legearen tramitazioan bertan bera usten eta ikusten dugu lege hori bihurtu dela edo erabiltzen dela garai latzetan iskutatzeko zer egin zen eta ardurak esartzeko. Orduan lege horrekin ere jarraituko gure genuke. Eta gero bueno, ikusi dugu azken momentuan zegoela familien legean tramitatzen eta horre jartzen ziren planteamenduak oso aurrerakoiak zirenak horrekin ere bat egin behar genuen. Ez dakite nola ari zaren bizitzen, bestalde kanpaina bel, nahiko polarizaturik Espainiar estatuan hori biztan da, PP eta PSOEren artean, ze sentsazio izaten ari zara, beste dagokionez behintzat? Bueno, Estatu Espainolari begira momentu kaskagarria da eta ikusten da hori polarizazio hori. Ikusten da nik pentsatzen dut adibidez ezker indartxu bat atera behar dela, beharrezkoa dela Estatu Espainolean eta nire zalantzak ditutea hori lortuko den. Esaten dizut batez ere ikusten dudalako lehenengo momentutik Sumarren inguruan zarata gehiegi sortu zelako eta jendeak behar du benetako erreferente bat. Orduan ea geratzen zaigun aste honetan sortzen indartzen den esker hori eta jendeak hartzen duen erreferente bezalak eta ja gero faltatuko litzateke gu ezkerreko subiranistak azaltzea baita ere determinanteak izango gerelako eta sostengua ez bakarrik sostengua emateagatik baizik eta lehen komentatu dudan bezala indartzeko benetako politikak aurrerakoiak eta ezkertiarrak. Bueno, ematen du Euskal Herria Bildu behintzat indartzen jarraituko duela, udal eta foru hauteskundeek hori erakutsi dute, eta azken inkeste behintzat ere, hori argi eta garbi erakusten dute, indartzen jarraitze hori, berrio egingo dugu lema hori egiteko prest, berresteko prest igande honetan? Bai, dudari gabe eta ikusten delako baita ere jendearen artean zenolako inpresioa eta baikortasuna dagoen. Orduan nik uste dut orain geratzen zaigun aste hau atzo aipatzen nuen altsasun ja duela lau urtetatik hasi zen Euskal Herria Bilduren itxaropen olatu hori hasi zen ja mugitzen eta hurbiltzen gauzatu da eta
haundiago eginda maiatzan eta orain aste honetan lortu behar dugu datorren igandean tsunamia bihurtzea. Eta nik uste dut benetan sinesten dudalako tsunamia hurbiltzen ari dela. Kasu honetan azken inkesteketan Nafarroari begira, badirudi UPN hortxe duela ekolokan bere ordezkaritza, alderdi popularrak irentziko lukelako, alderdi regionalista edo Nafarroko eskuina nola ikusten duzuko katuta? Ba bai, azken finean argi eta garbi barkatu esaten dute Feijori boska emango diotela, egiten diren planteamenduak oso antzekoak dira, eta gero hemen jendeak ez du bereizten zer garrantzia dauken hemengo ordezkaritza izatea, hemengo eskubiak konfluentzia egiten duen Espainiako eskubiarekin. Orduan, bueno, pues galtzen da nafartarron erreferentziak. Horregatik guk ere esaten dugu oso garrantzia handia daukela Nafarroko ordezkaritza mantentzea, baina Nafarroatik ikusitan Nafarroako interesei benetan edo beharrei erantzuteko. Bueno, Nafarroako interesak aipatu dituzula, biztan da oraindik zerbait geratzen bada Nafarroako gobernuaren osaketa ere badela, eta biak ere lotu genitzazke, negoziaketak martxan dira, baina pause batean ere izan ziren Sanferminekin, Espainiako gortetako emaitzek noraino baldintzatuko dute Nafarroko gobernuaren osaketa? Bueno, gure aldetik ikusten dugu Euskal Herria Bildu indartsu bat berreztuko du maiatzaren 28an izan genuen indarra ere hortik atera ginen oso ongi eta indartsuagoak. Eta bueno, hor PSOEk, PSNek eramaten duen jokuan edo daramaten planteamenduak nik uste dut oso, bueno, pues emaitzen arabera ikusiko dute gero nola jokatu. Azken finean, Etxibitek lidergoa daukan gobernu hori osatzeko, eta indar aurrerakoi guztien ardura da gobernu hori osatzea. Orduan, bueno, nik uste dut orain aste hontan ere lasaitasunez hartuko den gaia, eta behin ikusita nolako katzen garen indar bakoitzak, gero ja joango gara abuztuaren hasieran baino lehen gobernuaren osatzera pentsatzen dut. Beti ere PSOEk utziko lioke Maria Txibiteri erabaki bat hartzen edo beste hartzen, lasaiago egongo dela dirudi igandeko hauteskundeak pasa ondoren, ze uste duzu? Bai, dudarik gabe. Hor argi eta garbi ikusiko da zen nolako indarran daukan PSOEk gobernuan, eta horrekin ja Txibitek eskuak nik uste dut libreagok edo lasaitasun handiagoarekin kontutan hartu gainera guztiekin parte, guztiekin kontatu behar duela, eta bai hori ikusita gainera lehen esan dudan bezala indar aurrerako guztien ardura delako. Bueno, honekin ere lotu nahiko nuke, beto aipatu duzulako, PSNren beto hori dela eta Iruñako udalean esaterako etzen aldaketa hori etorri. Kristina Ibarrolaren udal gobernuak ez ditu egun asko martxan, baina Sanferminetan hartutako erabakiak horren isla ere badira. Zenolako balantze edo zenolako irakurketa egiten duzu, kasu honetan? Iruñeko udaletik izan diren lehen erabaki dagokionez, esaterako, kuria kalean ikusi genuen, zenolako bideobigilantzia jarri zuten, edota hainbat beto ere, hain zenbait ostaturi ere jarri zialako. Ikusi dugu eskuinak jokatu duen, oren arte jokatu duen paperan berreztu egin duenak. Eta guk ikusi behar dugu bestaldetik Euskal Herria Bildurekiko dagoen edo planteatu den bazterketa eskuinaren markoan jokatzea dela. Orduan, argi eta garbi nafar jendartearen interesei erantzuten badiegu, hasi beharko garela guztiekin kontatzen, Euskal Herria Bildurekiko bazterkeri hori bakentzen edo gainditzen, eta benetan ez da sinesgarria
PSN erekiko adibidez jasan izan duguen bazterketa. UPN-eri aurre egiteko berriz PSN-ek badu ardura guztia, berak markatu zuen eta PSN-ek gainditu egin beharko du hori marko hori. Bestela bakarrik elikatzen du eskuinaren planteamenduak eta markoa. Eta bueno, pues nik uste dut 23tik aurrera ere bideak joango dira zabaltzen eta argitzen plan horretan ere. Bueno, hoiek pixka bat Nafarroako aktualitate edo azken panoramak utzitako irakurketa, hauteskunde kanpaina egun gutxi geratzen dira, gaur badakigu amaikak bueltarako duzula itzordua jarria, kasu honetan Iruñean aduanaren txokoan, beraz, bueno, azken txanparako imaginatzen dut indarra gordeta izango dituzuela ala. Bai, dudarik gabe. Gainera, gero eta ilusio gehiagorekin ikusita zen nolako jarrera aurkitzen dugun kalean. Orduan, bueno, aste bat garatzen zaigu, ezin gara erlajatu, ze bai ondo da eta erreala da, jendea baikorra da gola, baina ezin gara erlajatu eta dauzkagun indar guztiak jarri behar dugu hor bai kalean, bai ekitalditan, eta nik atzo aipatzen nuen, bai alde batetik neri dagokit ekitaldietan jendeari esatea ze nolako garrantzia dauken Euskal Herria Bildu indartsu bat Madrilen egotea, baina jendeari ere tokatzen zaion pedagogia politiko egitea eta zabaltzea mezu hori. Zer irabazten dugun Euskal Herria Bildu indartsu batekin, zer dago jokoan eta benetan merezi duelak bai abstentzioari eta bai, bueno, orokorrean formazio guztioi benetan esango nuke feminista ezkertiarra aurrerakoien giza daukaten pertsona horiek baien buruak eta izan behar dute alternatiba dela, benetako alternatiba dela Euskal Herria Bildu. Bestela bozka asko galduko dira paperontzian. Orduan eraginkorrak benetako hori indarri eraginkorra Euskal Herria Bildu dela. Baitzu egin geratuko gara, 8:46 minutu Belpozu eta Nafarroako EH Bilduren kongresurako hautagaia, mila esker gurean eta zorte hon. Mila esker zuei, aio. Informazio.